Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Urtarriak 17 dugu gaurko asteazkena eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Juan Liz Larraza etorriko da Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendari ohia eta bere liburua aurkeztuko du. Bidea eginez Nafarroako ikastolak 1979. Urtetik 1981. Urtera arte. Berak kontatuko digu. Betiko edukiekin hasiko gara, beraz, has gaitezen beti bezala gaurko efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1927. Urtean, Manuel Azañak, Espainiako bigarren errepublikako lehendakariak presidentetza egoitza Valentziara aldatu zuen. Hamarkada batzuk geroago, 1974. Urtean, Kolonbian M-19 mugimendu gerrillariak Libertador izeneko ezpata Quinta de Bolivar museotik lapurtu zuen. Hau izan zen bere lehenengo ekintza publikoa. Orain goazen gaurko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexek dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Asteazken honetako albisteekin hasteko Joseba Sironen udal gobernuak 2018ko aurrekontuak onartu ditu. Guztira 204,5 milioi euro izanen ditu eta zerbitzu publikoak auzuen garapena eta inbertsioak lehenetsiko dituzte. Lan harremanei loturiko 211 jazarpen kasu antzeman dira Nafarroan 2017an. Lan Osasunaren Institutuak ezinbestekotzat jo du kalte psikosozialak ikertzea eta horieri erantzutea. Eta hezkuntzan D ereduko erreferentziako ikastetxen zerrenda handitu du eremu ez euskaldunean. Nafarroa hegoaldeko 16 ikastetxe publikotan eskainiko du euskarazko lerroa hezkuntza departamentuak eta honekin lotuta hezkuntza publikoaren aldeko kanpaina aurkeztu du Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentuak. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak ere, osasungintzan langileen ratioa antolatzeko legea proposatu du Labek. Egungo osasun eredua eraldatu nahi du sindikatuak proposamen honekin, profesionalen lan baldintzetan eta pazienten zaintzan ekitatea sustatuz. Eta Nafarroako babes zibilerako batzordeak udal ekimeneko 3 planen homologazioa onartu du golde arriskuaren aurrean. Iruñeko udalak bertzalde 3 bisitak idatu eskainiko ditu Pablo Sarasate biolin jole eta konpositorearen museo aretora. Eta albistekin bukatzeko Iruñan herritarren parte hartzea sustatzeko laborategia sortu dute plazara. Jarrai dezagun egunkarietako azalei begirada bat emanez eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian hezkuntzak puntu erdi gehiago emango du ikastetxea aukeratzeko lana 1,5 kilometroetara baino gertuago baldin badago. Alboan gorriz nabarmenduta, neska bat kondenatu egin dute bere bikotea sastakatzeagatik beste honek jotzen ari zion bitartean. Azaleko argazkian Iruñako autoeskola batean 2 gazte test teorikoak egiten ageri dira. Azpian lerroburu hau dago. 3 aztertzaile gehiago Nafarroan. Ezkerreko zutabean 3 berri daude. Lehendabizikoan gripeak gaixo gehiago eragiten ditu, baina larritasun txikiagokoak Nafarroan. Bigarrenean gobernuak pentsioek lan bizitzaren agiri guztia islatzea aztertzen du. Hirugarrenean Iruña Beltza programaren inguruko berria dago, izenburu honekin. Hezurrak irakurtzeko larrialditasunezko ikastaroa. Behikaldean kirolari dagokionez 2 eduki. Lehendabizikoan Junts per Kataluniak eta ERZ-ek Puigdemont izendatzea adosten dute. Eta azkenik kirolari dagokionez Osasuna futbol taldeko Mikel Mesaren hitzak agertzen dira. Tarragonara bueltatzea esan ziguten. Diario de Noticiasen. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroako gobernuak eta terrorismoaren biktimen elkarteak terrorismoaren biktimak gogoratuko ditu martxoaren 10ean.
Ondoan, aurre matrikula berrian familiek 6 ikastetxeen artean aukeratu ahalko dute. Azaleko erdialdean horiz nabarmenduta eduki hau dago. Gastu soziala, auzoak eta zerbitzuak Iruñeako lehentasunak. Argazkian Kataluniako politikari ezberdinak ageri dira parlamenten. Lerroburua honako hau da. Independentisten arteko akordioa Puigdemonten zain dauden bitartean. Eskuinaldean beste 3 berri daude. Lehendabizikoan PPk pentsioak lan bizitzaren agiriarekin kalkulatzea planteatzen du. Bigarrenean laneko jazarpena salatzen dutenen 20% kaleratzen dituzte. Eta bukatzeko Iruña Beltza programa telesailen ikerketa batekin hasi da. Gara egunkariko azalean, Goikaldean hurrengoa dugu. Komisarien maskulinizazioak atxilotutako emakumeak erasotzea erraza izatea eragiten du. Azpian lerroburu nagusian akordioa Junts per Catalunya eta ERZ-ren artean Puigdemont investitzen saiatzeko. Ondoan lanbide arteko itunak ez du estatuko hitzarmenen erregistroa geldiarazten. Azaleko argazkian lerroburu hau agertzen da. Israelekikoak etetea proposatu du PAEk. Eskuinean 2 eduki hauek daude. Lehendabizikoan, Asironek bere 3. kontuak aurrera ateratzen ditu gastu gehiagorekin. Eta bigarrenean, PPk pentsioa lan bizitzaren agiri osoarekin kalkulatzea proposatzen du. Bekaldean, Koldo Almandoz zinemagilearen esaldia ageri da. Oreina filmak pelikuletan ikusten ez den jendeari buruz hitz egiten du. Berrian, Goikaldean lerroburu nagusian, Junts per Catalunya eta ERZ ados jarri dira Carles Puigdemont presidente egiteko. Berago azaleko lehendabiziko argazkian lerroburu hau daukagu, instintu makurrenean ezeiak. Berago bigarren argazkian Rodrigo Londoño Timochenko Farken hautagaia presidentetzarako honen hitzak ageri dira. Guztia da gerra bat hemen borroka egiten ari gara klase menderatzaileei. Ondoan, eskuinaldean, zenbait berri ezberdin ditugu. Lehendabizikoan Nafarroako gobernuak ikasleen ratioa jaitsiko du itunpeko zentroetan. Beherago, odol bankuak ohartarazi du estu dabilela behar duen mailari eusteko. Honen alboan, Nafarroako enpresetan 211 jazarpen kasu aurkitu ditu administrazioak iaz. Eta kirolari dagokionez, Bingen Fernandezen hitzak agertzen dira. Mikel Landaren urtea izan behar du aurtengoak. Euskal Herri Erretiko webgunea ikusi amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean kanpo azterketen negozioa salatu eta baliorik ez dutela esan du Steilasek. Eskuinean, Marabillaz gaztetzea ezagutu nahi izenburuarekin galdera da, bideo bat aurkezten digute. Beherago, lan jazarpen kasuei aurre egiteko protokoloa jarri dute abian. Ondoan, 2 enpresa aurkeztu dira Zibibox sarea kudeatzeko kontratuaren lizitaziora. Eta amaitzeko, Iruñeko udalak 3 bisita gidatu eskainiko ditu aste honetan Sarasateren museo aretora. Egin dezagun aurrera gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur eta larunbatera arte, gaur arratsaldeko 4:00 aurrera Baluarte jauregian Iruña Beltza jaialdiaren barne tailerrak, hitzaldiak, proiekzioak eta bar eskainiko dira. Gaur arratsaldeko 6:00 Barainaingo liburutegian ipuin gutiziak deituriko ipuin saioa eskainiko da. Gaur geroxeago arratsaldeko 7:00 ingurumen heziketarako museoan Mujeres a golpe de pedal hitzaldia solasaldia emango da. Gaur arratsaldeko 7:30 Nafar Ateneoan poesia topaketa izango da. Olerkigintza berria Angel Urrutia izenburuarekin sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 8:00 Zizur Nagusiko kulturetxean antzerkia izango da. La razón de la sin razón. Larunbatean arratsaldeko 5:00 Egan and Dream deituriko sormenezko espazioan ipuina eta kontzertua aurrentzako. Arrugasen la piel izenburuarekin sarrera 12 euro balio du.
Larun batean arratsaldeko 8:00 Burlatako Kultur Etxean Te he dejado un pollo en el horno deituriko antzerkia eskainiko da. Sarrerak 8 euro balio du. Larun batean ere arratsaldeko 8:30 Central Cafe antzokian 2 kontzertu. Planeta Def eta Governor. Sarrerak 10 euro balio du. Igandean arratsaldeko 6:00 Burlatako Kulturetxean magia ikuskizuna. Txoborro magoaren eskutik izango da eta sarrerak 3 euro balio du. Euria egingo du bereziki egunaren lehenbiziko partean eta ipar isurialdean. Euri txiki egingo du gehienetan, baina goizean baliteke kantauri isurialdearen ekialdean mardulago egitea. Arratsaldean pixkanaka aterruneak luzatu egingo dira eta eguna bukaeran atertuko du. Ipar mendebaldeko haizeak zakar joko du kostaldean batez ere goiz partean. Temperatura jaitsi egingo da, elur maila ere jaitsi egingo da eta 1200-1400 metro inguruan egongo da. Eguneko temperatura minimoak azken orduetan neurtuko dira. Ostegunean giro eguzkitsua goi laino batzukin eta goizaldean lanbroa eta lainoa barnealdeko bailaretan. Gauean lainoak ugaritu egingo dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da suabe eta giro epelduko du. Temperatura maksimoak igo egingo dira. Temperatura minimoak ordea jaitsi egingo dira eta izotza egingo du Araba eta Nafarroko zenbait tokitan. Eguerdi partean kostaldean mendebaldeko haizea ibiliko da. Egunero bezala ikusi dezagun zen olako berriak utzi dizkigun egunak Iruin herrian eta Hego Esibarko herriarekin hasiko gara. Urtarrilaren 23an arratsaldeko 6:00 Hego Esibarreko Iruin herriko hiri mugikortasun iraunkorreko planaren barne dagokion prozesu parte-hartzailearen lurralde saioa izango du. Bestalde, berdintasunerako eskolako ikastaroetan izen emateko epea bihar irekiko da eta hilaren 25 arte mantenduko da. Inskripzioak 01 bira deitu egin ahalko dira. Iruñako hiriarekin amaituko dugu. Bi enpresa aurkeztu dira Zibibox sarea kudeatzeko kontratuaren lizitaziora zeinak urteko 3,2 milioi euroko aurrekontua izango baitu. Bestalde, nutrizionistek gabonak eta gero kontsumitu beharreko elikagaiak zeintzuk diren azalduko dute zabalguneko Zibiboxean. Ingurumen heziketarako museoak, bizikleta mekaniko tailerrak, emakumeak eta txirrindularitzaren inguruko hitzaldia eta bizikleten merkatu bat eskainiko ditu aste honetan. Iruñeako osoko bilkurak 2018rako 204,5 milioi euroko aurrekontua eta 11 plaza berri izan aldituen plantilla organikoa izatea adostu du. Iruñeko udalak 3 bisita giratu eskainiko ditu aste honetan Pablo Sarasate biolin jotzaile eta konpositorearen omenezko museo aretoan. Sukaldaria behar da Iruñan, eguneko menuak, pintxoak eta ohiko sukalde platerak prestatzen dakiena. Lanaldia astean 30 ordu, 3 hilabeterako luzatzeko aukerarekin. Interesatua bidali kurrikulunak selección2018@gmail.com helbidera. Albaiteroa behar da Sarrigurenen, konsultak, txertaketak ebakuntza txikiak egiteko. Lanaldia astean 30 ordu astelehenetik larun batera. Negoziatu daiteken soldata, interesatua bidali kurrikulunak info@dogi.es.
Zaintzailea behar da higiene personala, etxeko eta sukaldeko lanak, aisialdi aktibitate denbora libretan laguntzeko. Ordutegia astelehenetik ostiralera goizeko 6tik 8 eta eguerdiko ordubitatik arratsaldeko 6. Larunbatetan goizeko 10etatik 12. Soldata 900 euro hilean gordina. Interesatua bidali kurrikulunak Vida Independiente abildua cocenfenavarra.es helbidera. Erizain laguntzailea eta zeladorea behar dira Olaben, lanaldi osorako, goizez, arratsaldez eta gauez. Erizainaren soldata gordina hilabetean 1.316 euro. Erizain laguntzailea eta zeladorea astean 16 ordu, larunbatean eta igandetan, soldata hitzarmenaren arabera. Interesatua bidali kurrikulunak sandogs abildua sandogs.es helbidera. Fruta saltzailea behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldeko txandan lantokia uarten interesatu bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Ilapaintzailea behar da ikasketa mailak, ilapainketa, kosmetika, lanbidezik eta erdi mailakoa gutxienez 3 urteko esperientzia. Lanaldi partziala ordutegi aukeran. Kurrikuluna bidali ros m78 abildua hotmail.com helbidera. Produkzio mantenimendu teknikaria behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldez Iruñaldean. Kurrikuluna bidali vna abildua biketasnavarras.com helbidera. Auto taller batek mekanikoa behar du Beriainen. Kurrikuluna bidali empleomekani abildua gmail.com. Auto taller batek autoak margotzen esperientzia duen persona behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali gespam abildua hotmail.com helbidera. Auto taller batek mekanikoa behar du Iruñan. Kurrikuluna bidalik gespam abildua hotmail.com helbidera. Auto taller batek txapista behar du Iruñan. Kurrikuluna bidali gespam abildua hotmail.com helbidera. Ingelera irakaslea behar da asteazkenetan ordubitatik arratsaldeko 3:30. Bereziki ahozko klaseak emateko. Ikasketa maila magisteritza. Kurrikuluna bidali mjvitorica abildua mtgrupo.com helbidera. Lehen hezkuntza, bigarren hezkuntza eta batxilergo ikaslei laguntza emateko irakaslea behar da Iruñan. Ikasketa maila magisteritza, psikopedagogia, pedagogia edo psikologia ikasketa. Kurrikuluna bidali arantxa abildua biotraining.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.